Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urriak 9 asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Goizanerekin egongo gara, Ernai Nafarroatik datorrena. Ernai Nafarroak urriaren 12rako, Espainidadearen egunaren egun bererako, mobilizazioa antolatu du Tafallan. Ezer ez dagoela ospatzeko, aldarrikatzeko. Eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1512an, Gaztelako soldaduek Lizarrako harresiak asaltoz gainditu zituzten berriro. Urte batzuk geroago, 1934an, langile armatuek tiroketa izan zuten Pasaiako portuan asaltoko guardia eta guardia zibilarekin. Egun berean baina 1967an, Ernesto Che Guevara hil zuen Boliviako armadak ziaren laguntzaz. Eta bukatzeko 2003 urtean Greenpeaceen ekintza egon zen Garoñako zentral nuklearrean, honen itxiera eskatuz. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegunean Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 7etan Palestinari buruzko hitzaldia egongo da. Gazako zerrendan krisi humanitarioa. Palestina 76 urteko kolonialismoa. Hizlaria Txuri Oio izango da. Brigadetako partaidea Palestinan izandakoa 30 urtetik gorako esperientzia duena. Ostiralean Les Cuisinieresen kontzertua egongo da geltokin. Les Cuisinieres taldea bidegurutze batean sortzen da. New Orleans inguruko musika tradizio ildo diferenteak praktikatzeko asmoz. Bidean aurrera, dantza jauziak ere gehituko dira, gumbo horren lapikora. Doakoa da sarrera eta 8:30 hasiko da kontzertua. Larunbatean, Julia Fernandez Zabaleta pastorala egongo da Burguen plazan. Ikuskizuna Zaldiko Maldiko Kultur Elkarteak ekoitzi du eta Iruñeko udalak sustatu. Mikel Tabernak idatzi zuen testua eta Ihintz Iriart da erregentea. Antzerkia, musika, kantua eta dantza uztartzen dituen euskarazko lana da. 20. mendearen lehen herenean euskal hizkuntza eta kultura sustatzeko giltzarri izan zen Julia Fernandez Zabaleta irakaslearen omenez. Burguen plazan taularatuko dute oraingoan 11etan. Sarrera doako da eta gonbidapenak kondestablen eskuratu daitezke. Igandean, Anbotoko Mari antzezlana egongo da Berako kulturetxean. Anbotoko Mari antzerkia, bideo animazioa, interakzioa eta musika biltzen dituen antzezlan multimedia da. Gari da protagonista, mutiko txoro bat. Lagunekin haserretu eta bakarrik abiatuko da Anbotora. Mariren haitzuloan sartu eta harri magiko bat aurkituko du. Harria bertan uzteko esaten dion ahotsari kasurik egin gabe lapurtu eta alde egingo du. Mari atzetik abiatuko zaio. Arratsaldeko 5etan Berako kulturetxean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, erantzungailuak eramateagatik edo espaloiak erabiltzeagatik irristailuei eta bizikletei jartzen zaizkien isunak eguneko 15era iristen dira. Iruñeko udaltzaingoaren kontrol kanpaina datorren larunbatera arte luzatuko da. Zigorrak 300 eurokoak arte izan daitezke. Agenteek bidegorriak dituzten kaleak zaintzen dituzte bereziki. Argazki nagusian, nekazari eta agintari gazteak Redin anaien baserrian nabasko zen. Titularrean, belaunaldien arteko erreleboa lehen sektorean. Lurberri programak 40.000 eta 100.000 euro arteko laguntzak emango dizkie 40 urtetik berakoei. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan zangotzak euskaltzaleak deitu ditu. Eskuinekoan, baztanek lehenengo maila batekin amesten du. Goiko berrietan, alde batetik, gobernuak ez du Zabaltza kasua desklasifikatu segurtasun nazionalagatik.
Beste alde batetik, Bayernek ezin du Brian erreklamatu uztaila baino lehen, osasunarekin hitzartu zuenaren arabera. Beheko berrietan, alde batetik, PPek etako presoei mesede egiten dien erreforma bozkatu zuen, sakon irakurri gabe. Beste alde batetik, Kristina Ibarrolari epaiketa irabazita agurtu da Koldo Martinez. Jarraian, Susundegik ezin izan ditu iraileko nominak ordaindu. Azkenik, kulturak alde batera utzi du Javier Armentia planetarioko zuzendaria izateko. Diario de Navarraren titular nagusian, gobernuak biktimei erantzungor egin die eta 54 etakidek kartzela denbora gutxiago izango dute. AVtek eta COVIDek politikari guztien aurka egin dute arauaren erreformagatik. Argazki nagusian, Angel eta Vicente Redin Aietxu nabaskotzeko abeltzainak aragitariko ardien etxaldean. Titularrean, hartaldeak hartzain bila. Nafarroako 225 etxaldek baino gehiagok erreleboa beharko dute datozen 5 urteetan. Eskuineko berrietan, alde batetik, 3600 etxebizitza baino gehiago inguratzailerako laguntzaren zain. Beste alde batetik, Belate berria amaitzeko 2027ko epea betetzea espero du gobernuak. Jarraian, autoetako lapurretak ugaritu egin dira Arrotxapean, Txantrean, San Jorgen eta Orbinan. Goiko berrietan, batetik selektibitate berriaren gako guztiak. Bestetik, horrelakoa izan zen Vicente Morenoren hautaketa. Azkenik, Baztango egunik esperoena. Gara egunkariaren titular nagusian, PPek legezko tranparekin maniobra egin du euskal presoen aurka. PPek senatuan atzeratu zuen atzo ebeko zigor bazpenei buruzko legea aldatzeko bozketa, euskal presoen espetxeratzea luzatu duen salbuespenezko neurria zuzentzeko. Argazki nagusian, eskuin muturrak Barnier zentsura moziotik salbatu du. Marine Le Penen taldearen abstentzioa erabakigarria izan zen Michel Barnier Frantziako lehen ministroa Fronte Popular berriak aurkeztutako zentsura moziotik atzeratzeko. Emmanuel Macronek ez duelako inoiz izendatu behar izan, eta bai, ordea, Lucie Castells uztailaren 7ko hauteskunde legegileak irabazi zituen ezkerreko blokeko hautagaia. Ezkerreko berrietan, alde batetik, plataformek azkar eskatu dute gune tentsionatuak izendatzeko. Beste alde batetik, 31 salaketa Arabako egoitzetan jazarpenagatik, iesengatik eta eraso batengatik. Beheko berrietan, batetik, Hizbulak eutsi egin dio Israelek indartu duen inbasioari. Bestetik, Ibon Navarro Unikajako entrenatzailearen hitzetan, jokalariek nahi duten bezain teknikari ona zara. Berriaren titular nagusian, Erakundek sare sozialetako misoginiari aurre egitea izango du lehentasunetako bat. Emakumearen Euskal Institutoak legegintzaldi honetan mutil gazteengan jarriko du arreta, eta haiek interneten bidez jasotzen dituzten diskurtso matxistetan. Miren Elgarresta zuzendariak ohartarazi du erreakzio antifeminista bat gertatzen ari dela sareen bidez. Argazki nagusian, feriatzaileen kamioietako bat atzo Baionan. Titularrean, feriatzaileak protestan Baionako errepidean. Bidea blokeatzen saiatu dira herriko etxeak besten datak aldatzeko asmoa dutelako. Bestak uztailaren 16tik 22 dira ezartzekoak. Besteko berrietan alde batetik, Europar Batasuneko estatuetan betetako espetxe urteak aintzat hartzeko erreforma atzeratzea lortu du PPek. Espainiako Senatuak gai zerrendatik kendu du, baina hilaren 14 baino lehen egin behar du eztabaida. Beste alde batetik, ertzaintzaren isunak matrikulan EH pegatina jartzeagatik. Goiko berrian, dantzarientzako jostun bila. Dantza taldeek arazoak dituzte arropa egokiak topatzeko. Eskuineko berrietan, alde batetik, ekialde hurbileko agintariekin biltzen hasi da Irango atzerri ministroa, Israelez hitz egiteko. Beste alde batetik, azkengak Susundegiren hornitzaile nagusiak 38 langile kaleratu ditu. Azkenik, Asier Serranok euri gorriaren azpian eleberria argitaratu du Erein argitaletxearekin. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Zabalza auziaren desklasifikazioa segurtasun nazionalarekin lotu du Espainiako gobernuak.
Geroa baiko senatari Usue Barkosek auzia sekretupetik ateratzeko eskatu du. Felix Bolaños, Espainiako Justizia Ministroak, sekretu ofizialen legea aldatu beharko dela aitortu du, baina halaber segurtasun nazionala gardentasunaren gainetik jarri du. Eskuineko berrietan, goikoan Aitor Baztarrikaren hitzetan, gizainen ari garenok foru administrazioko langile publikoen baldintzekin parekatzea exigitzen dugu. Nafarroako Zerbitzu Sozial Publikoen kudeaketarako Gizain Fundazioko enpresa batzordeko kideek langileen baldintzak foru administrazioko langile publikoen baldintzekin pareka dezaten eskatzeko. Gizain enpresa publikoak 350 langile inguru ditu eta gizartearen pertsonarik zaurgarrienei ematen die zerbitzu. Behekoan txosten teknikoetan udalek ez dituztela irizpide berak erabili salatu ditu Herripagainako bizilagunen elkarteak. Udaberrian aukeratu beharko dute herri bozketan auzoa kudeatuko duen udala zein izango den, baina bizilagunen aburuz emaitzak ezin izango dira konparatu irizpide berak erabili ez baitituzte. Iruñeko udalak egindako txosten teknikoarekin ados dauden arren konpromiso falta nabarmendu dute. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, hego-mendebaldeko haize zakarra izango dugu hizpide. Hego-mendebaldeko haizea oso zakar ibiliko da, bai haizeguneetan, bai haizeguneak ez diren lekuetan. Eguerdi inguruan haizea are gehiago zakartuko da, eta lekurik haizetsuenetan haize boladek 120 km/orduko abiadura gaindi dezakete. Arratsaldean haizeak mendebaldera egingo du kostaldean, gero barnealdean eta pixkanaka indarra galduko du. Orduan, fronte sistema batek lurralde osoa zeharkatuko du, euria eta zaparradak utziz. Zaparradak trumoitsuak eta zenbait lekuetan mardulak izan daitezke. Hego-mendebaldeko haize zakarrak tenperatura igoaraziko du, bereziki Kantauri isurialdean. Tenperatura minimoak azken orduetan neurtuko dira. Ostegunean eguraldi lasaiagoa izango dugu. Tenperatura asko jaitsiko da. Mendebal ipar-mendebaldeko haizea nagusituko da eta egunean zehar baretzera egingo du. Nahiz eta goizaldean oraindik bolada gogor batzuk izan. Gero aldakorra izango da eta tarteka zaparradak botako ditu, sarriago ipar isurialdean. Tenperatura maksimoak asteazkenekoak baino 8 gradu baxuagoak izango dira ipar isurialdeko zenbait lekuetan. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain goizan erekin gaude, Ernain Nafarroatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, Ernain Nafarroatik antolatu duzue mobilizazio bat urriaren 12-rako, ezta, Tafallan. Eta, bueno, Espainitatearen egunarekin batera antolatu duzue, justo aldarrikatzeko, ospatzeko ez dagoela ezer, ezta? Hori da. Bai, justo hori ardatz hartuta urriaren 12 badakigun bezala Hispanitatearen eguna da, eta betetzen du funtzio oso konkretu bat gure herrian. Badena espainolismoaren normalizazio bat eta asimilazio espainolista bat gure herrian. Eta zentzu horretan uste dugu garrantzitsua dela egun hau borroka egun bezala mahaigaineratu eta Euskal Herrian gaudela, hemen herri badagoela, espainolak ez garela eta beraz ez dugula ez errespatzeko aldarrikatzeko egun garrantzitsua dela uste dugu. Hori izango litzateke aldarrikapen orokorra, ezta, baina gero gauza konkretu batzuk ere aldarrikatzen dituzue, adibidez zer gertatu zen Tuteran? Tuteran, Herriberan edo Nafarroan azkenaldian gertatzen ari dira gauza asko ez, baina bai oso esanguratsua dela Tuterako jaietan Kara al Sol kantatu izan Tuterako zezen plazan, eta emandako hainbat gertakere, eta pixkat hor jarrita fokoa ere bai Tokero Kupeneko alkateak azken elkarrizketetan esandako baieztapen oso gordin batzuk hala nola Euskal Herriko ikurra badela beste autonomia bateko ikurra edo horrelako
esaldiak eta mezu batzuk esplizitatzen dutenak eta normalizatzen dutenak, lehen esan bezala, espainolismoaren eta fasismoaren normalizazio bat. Eta adibide hauekin esan nahi dudana da, fasismoaren eta eskuin muturraren gorakada baten momentuan gaudela, eta aldi berean fasismoak Euskal Herrian hartzen duen formetako bat badela espainolismoarena edo espainolismoaren aurpegia duela. Eta bizkat, igual bi ideia hauek azaltzearren edo fasismoaren gorakada edo bai, como tentsio momentu handienak badira krisi momentu batean, ez, fokoa desnorabidetzeko tresna bat. Finean, hau delako fasismoak erabiltzen duen funtzionamendua edo tresna bera jokatzen duen funtzioa. Gaude momentu batean, eta espaldidadenik diogun krisian izkoitz batean gaudela, krisi ekologikoa, zaintza krisia eta bestelako krisi anitzetan murgilduta gaude, eta beraz, fasismoa bada tresna bat sistema heteropatriarkal kapitalistan fokoa jarri beharrean, langile migratuetan fokoa jartzekoa edota larrialdi klimatikorik ez dagoenaren ideian fokoa jartzearena, ez? Jokatzen du pixkat funtzio hau. Eta, lehen esan bezala, igual bigarren ideia horretan sakonduz, Euskal Herrian aldaketa handiak ematen ari diren une batean gaude, ez? Eta ezker independentismoak baditu, badu hegemonia sozial eta politikoa lehiatzeko indarra. Eta zentzu horretan Euskal Herrian eskuin muturrak hartzen duen forma bada herri bat ukatzearena, ez? Aldaketa momentuak ematen ari diren momentuan, eskuinak eta balore reakzionarioek leku bat izan dezaten gure herriaren ukapena edo beharrezkoa du. Eta mobilizaziora bueltatuta, nori egiten dizkiozue eskakizun hauek? Mobilizazio eguna bera bada dei bat Euskal Gazteria mobilizatzera eta aldarrikatzera esan bezala, hemen herri bat dagoela eta herri hau antifasista dela. Beraz, hori funtsean dagoena bada Euskal Gazteria mobilizatzea. Gainera, uda honetan hainbat gertakari egon dira, ezta? Adibidez, Lizarran zer gertatu zen? Bai, pixkat, adibide guzti hauek berresten dute ez, leheno, botatako ideia hori nola eskuin muturrak heltzen dion nazioartean ematen ari den gorakada honi herri hau ukatzeko eta guztiz estrategikoa dela, ez? Nolabait, adibidez, esan duzun bezala, Lizarrako adibide hartuta edo txoznak debekatzea ez da bakarrik jai eremu bat debekatzea. Bada, euskalduntasunarekin, feminismoarekin, balio eraldatzaile eta ezkertiarrekin lotuta dagoen jai eredu alternatibo bat eta euskaldun bat ukatzea, ez? Eta zentzu berdinean, bada, nolabait, Euskal Herriaren existentzia ukatzeko bestelako elementu bat. Txoznak badirelako Euskal Herria osoan egiten diren jai eredu konkretu bat eta beraz herri oso bat kohesionatzeko garrantzitsua dena. Eta zentzu horretan leheno botatzen nuen ideian berrestea, nola eskuinak behar duen euskalduntasunaren kontra jo, balore erreakzionarioek, eskuindarrek eta fasismoak leku bat izan dezaten. Gainera, txotnak ere badaukate ideologia konkretu bat, ez? Eta horren aurka egiten dute. Bai, guztiz, lehen esan bezala, badelako horrek sortzen duelako inpaktu bat jai ez haratagokoa eta bada balio eta herri baten kontrakoa. Momentuan erantzunkizun handia egon zen horren inguruan, eta orain berriro ere sartuko duzue mobilizazio honetan, ezta?
Eta independentziako aldarrikapena hori egiteko ere, lekua egongo da manifestazio honetan. Bai, guztiz ulertzen dugu zeharkatzen duela aldarrikapen nagusia ez, eta badela norabidea. Esan bezala, Espainiar estatuaren proiektua edo eskaintza errefusatzeko edo inpugnatzeko bidea bada, eta zentzu berdinean bada bestelako Euskal Herria bat eraikitzeko behar dugun tresna edo hortzimuga. Independentzia ez delako aldarrikapen huts bat, badelako etorkizun desiragarri bat eraikitzeko behar dugun tresna, behar ditugulako egitura propioak etxe bizitzaren auziari heltzeko, behar ditugulako egitura propioak eta estatu propioak lan duinak eskuratzeko, zaintza sistema publiko komunitario baten bidean, hezkuntza sistema publiko eta komunitario baten bidean, eta guzti horretarako herri honek behar du erabakitzeko eskubidea izan. Eta urtero antolatzen duzue mobilizazio bat da? Ez, urriaren 12 beti borrokagun bezala azpimarratzen dugu edo, baina aurten bai ikusi dugu beharrezkoa aurrera urrats bat eman eta mobilizatzeko deia egin. Konkretuan, Nafarroan mobilizatzeko apustua edo beharra izan dugu, izan ere fasismoak eta espainolismoak eragiten du Euskal Herri osoan, baina modus operandi konkretu bat du eremu bakoitzean. Eta Nafarroan azkenaldian ikusi izan dugu nola euskalduntasunaren ukapenak, gure ikurren ukapenak eragiten duen Nafarroa bat eta bakarra izan beharrean, hemen Nafarroa bat baino gehiago egongo balira bezala. Eta ez bakarrik azken gertakariek baizik eta horren adibide oso esanguratsua bada zonifikazioaren legea bera eragiten duena Nafarroa 3 eremutan banatua egotea euskararen baitan, eta nolabait hegoaldea Madrilera eta espainolismoaren eragin handiagoa izan dezan baldintzak sortu. Eta bota dut bai egon diren azken gertakari batzuk zonifikazioaren legea bera, baino Nafarroako garraioaren, Nafarroan baditugu adibide pilo bat, eskuinak baliatzen dituena Nafarroa bera zatitzeko. Eta badira ere bai garraioa Nafarroan ez dagoela Nafarroako txoko batetik bestera konektatzeko aukerarik, peajeak ere bai nola Zaragozarekin Tuteratik bera oso erraz eta merke mugitu gaitezkeen, baino Leitzara joateko bestelako mundu bat denez, eta guzti honek sortzen du fenomeno bat non espainolismoak hegoaldean baduen kalado gehiago, eta beraz goaz hor aldarrikapen konkretu batzuekin eta hor muga bat jartzera eta hemen Euskal Herrian gaudela eta Euskal Herri antifasista dela aldarrikatzera. Aipatu zula zonifikazioa duela gutxi Europak eman zuen horren inguruko iritzia, ezta? Nola hartu zenuten? Igual bizkat moztuta, baina ez dut oso argiz iritzi konkretu bat zuen Europatik. Esan zuten, simaz, como refusiatuta, ez? Zonifikazioaren urratzen zuela Euskaldunon eskubidea. Hori da. Bai, berresten gara hizkuntza bat ukatzea eta euskaraz bizitzeko eskubiderik ez izatea gure herriaren eta euskal gizartearen eskubideen ukapen bat dakarrela. Eta zergatik erabaki zuen Tuteran egitea? Arrazoien bat dago? Eta Faian, Hori barkatu, Eta zergatik erabaki duzu eta Faian egitea arrazoien bat dago, edo zergatik ez duzu egin adibidez Iruñean? Bai, lehen esan dudan pixkat ideiatik ez nola espainolismoak eta fasismoak eragiteko eta modus operandi konkretuak dituen
uste dugu Tafalla badela muga bat edo espainolismoaren gotorleku forma hartu dezaken, hau da. Erregimenak eta erregimena osatzen duen guztiak eta konkretuan ere bai UPNek jokatzen duen papera zein den kontuan hartuta, badago estrategia argi bat Nafarroa zatitzeko, hegoaldea ahalik eta gehien espainolizatzeko eta horrek nolabaiteko inpaktua izan dezan Nafarroan eta beraz Euskal Herrian. Eta kontrara, uste dugu ezker independentismoak aurrera txandiak ematen ari dituela, hegemoniak lehiatzen ari ditugula eta beraz horretan sakontzeko Tafallan aldarrikatzea Euskal Herri antifasista irabaztera goazela baduela inpaktu bat ere bai Nafarroa osoa euskalduntzeko eta bestelako balio euskaldun feminista eta aldatzaile eta erabegira jartzeko. Osea, zonifikazio horren mugan, ez? Eremu ez euskaldun horren mugan egiten duzue horretarako? Bai, eta ez bakarrik zonifikazioa dela eta, baizik eta orokorrean Nafarroa zatitzearen, ez bakarrik euskararen erabileraren, baino baita ere muga bat edo badelako. Eta nondik hasiko da, nora joango zarete, ze ordutan izango da? Bale, mobilizazioa abiatuko da eguerdiko ordu batetan Tafallako plazatik eta herriko kaleak hartu ostean berriro ere plazan amaituko du. Eta zer nolako harrera espero duzue? Egia esan, nahiko harrera ona izatea espero dugu, bereziki Euskal Gazteriak argi duelako zer nahi dugun Nafarroarekin eta ez digula balio proiektu espainolak gure lurretan eta ditugun balio eta eskubideetan. Eta aldi beran ere bai Euskal Herriak baduelako zen antifasista bat, Euskal Herrian herri mugimenduetatik, gazte mugimenduetatik hamarkada luzez balio eraldatzaile euskaldun antifasistak sortu eta forma hartu dutelako. Eta esan dezakegu Euskal Herriak nolabait badituela antigorputz antifasista batzuk eta beraz antifasismotik borrokatzea garrantzitsua dela. Eta uste dugu gainera fasismoa fronte askotatik eragiten duen bezala, antifasismoa ere bai fronte guzti horietatik borrokatu behar dela. Eta Nafarroan mugimendu feministak badu indarra, mugimendu antiarrazistak badu gaitasuna guzti hau errefusatzeko. Baditugu ere bai botere bai mediatiko eta bai instituzional potenteak eta guzti horrek uste dugu baduela gaitasuna Euskal Gazteri antifasista antolatzeko. Eta egun horretarako zer eskatzen diozue gazteei? Euskal Herri antifasista irabazteko eguna bilakatuko dugula. Urriaren 12 hispanitatearen eta espainolismoaren gotorleku izatetik Euskal Herri antifasista irabazteko eguna izango dela eta guzti horretan gazte guztiok dugula ardura eta gazte guztiok horri ekin behar diogula. Eta bukatzeko, zer espero duzu egun honetaz? Espero dugu balio izatea inflexio puntu bat sortzeko eta benetan argi uzteko Euskal Herri antifasista dela. Bueno, Goitzane, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta zer moduz joaten den mobilizazioa. Mila esker zuei. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur!
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.